aleginak eta bi egingo duguz Bizkaia lurralde erakargarria izan daiten turismorako, talenturako, enpresarako, inbertsioetarako eta ekitaldietarako baita. Bizkaia ireki bat gure dugu, munduarekin konektatuta eta munduak eskaitzen deuzkesan aukerak aprobetsatzen dakiena. Eta Bizkaia nazioartean lurralde lehiakor, kohesionatu, jasangarri eta bizi kalitate handikotzat ezagutua eta onartua izatea gure dugu. Bizi dugun mundu globalizatu honetan gure lekua behar dugu. Hazkunderako, garapenerako, jarduera ekonomikorako eta enplegua sortzeko egon daitekesan nitxo barriak aurkitu egin behar dugu. Dagozen lekuan dagozela aurkitu eta baliatu. Horixe dalako, Bizkaian bizi garen guztion bizi kalitatea hobetzeko modua. Eta horixe gure helburua. Bertan bizi garenon bizi kalitatea hobetzea.